Non egoten zan hemen eskolean? Hon badak honek leharka markina honek eskolok, hortxe guk izango du eskola. Hortxe bertan egoan zutera. Eskola bat zan mutilena eta beste bat zan neskena. Bai. Eta, auzoetan eta baegoan nolan bai. oso eskolarik eta baegoan? Auzo eskolak behuzan. Behuzan, bat eguen Uriben, beste bat Sarrizen, handiko nan bai, behuzan, auzo eskolak behuzan, baina hau, behaldi hau, holakotan eguen beste eskola bat, neskak eta mutinen dako. Osea, holakotan horrean beste bat? Eta hemen, behuzan. Zailo benten, ez eguen auzo eskolak. Zuok saioentekoak danak? Bai, ona. Eta oneri zelan dituteakon, zelan esateakon oneri? Herriko eskolak. Herriko eskolak? Gehiago barik. Herriko eskolak, eta nire moixe. Alde batien mutilek, eta beste galdin neskak.